beranduegi. Ez da bartzainik, ez da? Ez. Hasiko gara. Bai, aurrera. Ongi etorri beranduegira. Segikoak izateagatik kondenatutako 6 gazte atxilotu zituen ertzain. Hori ez da albistea. Milaka lagunek osatutako giza arresiarekin egin zuten topo ertzaintzako... Gorka, jaso entzun. Hori zaila laino hori interesatzen. 2 ordu eta erdi baina gehiagoz, irain eta mehatxu artean atera Gorka, zituz... azkeneko aldiz. Hori ez da gaur hemen eman behar dugun albistea. Eta zein da ba? Hau. Nola nahi ere istripua gerta ez daitezen, hoberena, eltzeak behar bezala erabiltzea da. Lekak patatekin egosi ditu gaur Mariak. 40 urte daramatza presio heltzea erabiltzen. Yo nunca, Eta inoiz ez du arazorik izan. Ni me ha salido, ni nada. Tamaina eta kolore guztietako heltzeak daude merkatuan. Bistan da, bulebarreko herri arresiarekin konparatu daiteken erresistentzia ariketa egin dute EITB-ko albistegietan. Azken momentura arte ez dute informatu gertatzen ari zenaz, eta gainera, jarrera hori gehiago zabalduko dute. Hala da, hemendik aurrera, askeguneari buruzko berririk ez emateaz gain, beste ezerri buruz ere ez dute albisterik emango. Hona hemen nola jakinarazi duten euren erabakia. Astelena jai ondorengo alperra, ez errez egiteko ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Azkeguna, paso egiten dugu, ertzaintza joan arte, ez dugu aipatzen gara. Askeguna? Bai. Gertatutakoaren bestelako bertsioa eskaini du Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak. Adierazi duenez, ertzainak bertaratu ziren bulebarrera, baina ez ziren joan Entzutegi Nazionalaren agindua betetzera. Hona hemen benetan gertatutakoaren irudiak Eusko Jaurlaritzaren arabera. Pixkanaka berotuz joan zen megafonoa zeraman ertzaina eta bukaerarako gazteen konfiantza irabazten saiatu zen. El que no votes Policía Nacional, Policía Nacional... Azkeneko abisua. Egin lekua gu ere zuekin batera herri arresian jesartzeko. Denok batera aurre egingo diegu Madrilgo pikolo zikin hoiei. Utzi pakea! Leku egitek beskatu dizuegu. Bai, baina hor nina goxerita! Analisirako tartea orain. Gogorregi jokatu zuen ertzaintzak edo neurrian. Aztertu ditzagun joan den asteko irudiak nazioarteko aditu biren laguntzarekin. Eta epaileak eman du agindua. Hasi da partidua Jaun Andreok Donostiako bulebarrean. Koloretako arroparekin etxeko taldea. Denboraldi honetako sorpresa. Herri arresia kirol elkartea. Kontrario gogorra izango dute gaur aurrean, Juanan. Hala da, Txemi, Beltza Futbol Klubek bere jokalari guztiak ekarri ditu Donostiara, ez? Eta, bueno, joko zikina egin izan dute aurreko partiduetan eta adi ibili beharko dute herri arresiko izarrek. Bai, barkatu Juanan, haze sarrera itxusia egin duen Beltza taldeko jokalari horrek. Epaileak ez aldu ezer esan behar. Ba, hori da bere jokoa, Txemi, urte asko daramate modu horretara jokatzen eta epaile guztiak isilik. Ara, beste falta bat, baina epailea itxual dago horrek txartel gorria merezi zuen gutxienez. Baina hala ere Beltzak ezinean, ez? Herri arresia joko polita egin du eta 3 puntuak etxean geratuko dira. Herri arresian egondako askok salatu dute ertzainek iraindu eta mehatxatu egin zituztela. Azpimarratzekoak dira neskek jasandako irain sexistak eta ukipenak. Horrelakorik berriro gerta ez dadin, ertzainak birprogramatu egingo dituela adierazi du Estefania Beltrán de Heredia EAEko segurtasun sailburuak. Birprogramatu? Bai.
Ez ditugu neskak bortxatzearekin mehatxatuko, ez diegu ipurdia ukituko, ez gara izango matxista zikinak. Oso ideia ona, Bai, problema da oraindik garazotxo batzuk ematen dituela. Agente, ea, neskak bakean utziko dituzu? Mobilizazio honek utzi duen ondorio nagusia izan da euskal gazteek aurrerantzean erabiliko duten borroka moldea erresistentzia baketsua izango dela. Baketsua? Baketsua. Hola, hostia desmontatzen da hau. Dios, nahiago nuen kale borroka. Azken astea duzue hau apirileko lehiaketan parte hartzeko. Horretarako egin zaitezte Twitterren berandu giren jarraitzaile eta hemen behean agertzen den txio hau bertxiotu. Datorren astean esango dugu nor den sari zoragarri honen irabazlea. Eta orain, Estitxu Eizagirerekin utziko zaituztegu. Berak azalduko dizue zer dakarren argiak aste honetan. Aste honetako azala, Nafarroako egoera politikoak hartu du. Xabier Letonak idatzi duen artikuluan galdera nagusia pausatu du. Gai izango alda Bartzina gobernuari eusteko edo hauteskundeak aurreratu beharko ditu? UPN barruko tirabirak, PSN-ren gainbera eta kan auzia daude korapilatuta galdera honen atzean. Sustraiko linak Jean-Pierre Masias elkarrezketatu du. Baionako Unibertsitateko zuzenbide irakaslea da eta nazioarteko aditua bake eta transizio prozesuetan. Madrilek zenbat eta beranduago negoziatu, orduan eta kostu politiko handiago ordainduko duela argudiatu du. Eta hilabete honetako larrunek herria eta eskola uztartu ditu. Elkarlanaren beharra azpimarratu dugu bertan. Euskara erabilera bultzatzeko, herri biziak izateko, pertsonetan oinarritutako hirigintza lantzeko. Segidan, ostiraleko gauera itzuliko gara. Azkegunean bizi izandakoa iruditan kontatzeko. Ertzaintzaren bisitarekin argitu zuen ostiralak Donostiako bulebarrean. Gaua askegunean emandako lagunak lozorrotik esnatu zituen 30 furgoneten etorrerak. Gorputzak elkarri lotu zituzten ia 1000 lagunek osaturiko giza harresiarekin egin zuten topo 200 ertzainek. Iseiko gara zigortuen inguruan eta gure artean helduko gara ahalik eta gehien neutxiaz, bai? Oso importante da orain, edukita denak pixka eta burua hotza. Vale, venga ya. Ursale hon daude. Venga, berdira. Gora uskare lasatuta. Opazka! Eutxio! Burua hotza. Denak eutxio zarri. Auzitegi naiz nazionalaren aginteak bete daitezen, hemen dauden pertsona kondenatuen atxiloketari ekingo diogu. Que se canse. Levántalo, que se espera. Ondoren gertatutakoak komunikabide ofizial gehienen, baita publikoen, isiltasunari gailendu zaizkio. 3 orduz luzatu ziren ertzaintzaren kolpe, mehatxu eta irainak, emakumeen aurkako mezu iraingarri matxistak, kazetarien lana indarrez eragoztea eta batez ere Donostiako erdigunearen 100 lagunen okupazio desobedientea.
porru, nerbio eta malkoek irribarreekin partekatu dute lekua. Izan ere, astebete luzez babestu dituzten gazteak kartzeleratu badituzte ere, ertzaintzak bulebarra uzterakoan, garaipen txiki baten sentsazioa marrazten baitzen harresiko kideen artean. Hemen ez da ezer amaitu. Horrelako erantzunak eduki behar ditugu Euskal Herri guztian. Benetan, horrelako erantzunekin geldituko ditugu epaiketa politiko guztiak. Estatuei hanka geldituko dizkiegu. Aste honetan ezingo dugu atel hau dokumentalarekin ireki beti bezala. Izan ere, argia.comeko lantaldearen gehiengoa lehengo astean Donostiako Askegunean ibili ginen lanean eta ez genuen denborarik izan dokumentala igotzeko. Horren ordez ordea, gure argia.comeko sistema berriarekin argia.com/askegunea albidean gai honi buruz argitaratu genuen guztia kontsultatzeko aukera izango duzue. Bertan dauzkazue artikuluak, iritziak, bideoak, bideo-reportajeak eta bar. Bertsua.comek grabatutako hitzaldi bat ere jarri dugu multimedia kanalean. Bertan, Saioak Abainasek Aimarrok proiektuari buruz azalpenak eman zituen Bilabonako umorez jaialdian. Hasteko Aimarrok proiektua negu argazkilaria naz, kontzertutako argazkilaria, eta iritsi zen momentu bat, amengo jokinek 2011an, amarrean uste dut izan zela, Maiken, ez da. Esan ziala erakusketa bat montatzeko bera Xokar taberna baten Eibarren. Eta, baiezkoa emonion eta hasi nintzenean erakusketa prestatzen, konturatu nintzen, egin alde emakumez osatutako erakusketa bat, ez? Eta, interesgarria, baina, zan ez lehenengo erakusketa, pixkat alboratu neban ideia, eta berandago hartu, eta hasi nintzenean ikusten euskan argazkia kontratu nintzen. Danak dira emakume abeslariak. Ez daude gitarra jolerik, ez daude bateri jolerik. Ze pasatzen da, nik ez diet argazkirik atera edo ez daude. Eta honen bestez, Pierre Paul Berzaiz musikari xuberotarrarekin uste zaituztegu, eta ondoren De Arlotesen 5. kapitulua. Eta gurtu aurretik, eskerrak eman nahi nizkieke egunotan babesa adirazi didaten pertsona guztiei. Benetan, bihotzez, estimatua dago. Datorren astera arte. Denbora hainitzez bizitu dugu gukekin garai oso hona. Hainitz kantatu dugu, hainitz. Izan da, nik hori agiantza hori ditut kantari hainitzeri bizitzea guk bizitu duguna. Hainbeste farre egin dugu, hainbeste gaialdi eta more honean eta... Pierre Paul Berzaiz, Zuberoan jaiotako euskal abeslari, musikari eta guk talde ezagunaren sortzailearekin hitz egin du Mikel Asurmendi kazetariak. Eta hasi nintzen pixka bat kantu zen. Hola, ez dakit zergatik, estudiante giro hortan eskuaraz. Maiti anuntzira, eta etxin ikasitako abesti zonait. Garaia zen Frantziako maiatzeko gertakarien ondoko garai hori. Eta bazen azpandar bat txistularia eta hiru aukerra izaten ditugu batzuetan. Arma hartzen dugu, holzen zuen, ordunkoz, edo manuaz Pariseat edo usten dut. Hain dut sofritu, hain dut pairatu, ez da fitxiko nik ebertarik. Aite tamak eduntu ez, duzu mintzatu behar, eta parle français, eta edo hiru eren gauza bat, oso analiza hona zuen, behar dugu borrokatu. Eskola egin, eta gero, tatu, nik egian enpresa bat egin, eta ze gizona, eusen dut beti, Eta hola pixka bat, ene kontzientzia ere pixka bat ideki zen. Eta egun batez, Beñatzara osak, baduk eta la chanson basque moderne, Urdiñarbe da, nire aizoa amankoa da.
jaiak ziren, pestak ziren. Tan ikusten ditut Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Jose Angel Garay, eta ez dakit zoin beste bi persona. Orduan pentsatu behar, hori da nire bidea. Ez dugu pentsatu behar eskolaz kantatzen dugulakoz, denak permititua direla, ez da posible. Ez dut inor izentatuko, bena gure eskoleriko kantari handiak, bakoitzak ezagutuko duen hor diren, nik beti ikusi ditut ezinago kasu ematen beren hortasun edo beren egoari. Eta gure arteak bizitu behar balin badu, behar duela kalitatea. Kalitatea ez dara nahi azken mikrofonoa edo azken gitarra, munduko gitarra, ez da hori, kalitatea da, uste dut, horreka ona gizadiarekin, eskora hon bat, eta nortasun berezi bat, eta mezua. Ez pentsatu behar ditugula beti egin amerikanoek edo inglesek bezala edo... Nahi duzu krispetarik, Lady Mari? Krispetarik? Ze, palomitak? Krispetak. Kinkebak. Oiek palomita dituk, motel. Frantsesez le popcorn dira eta gaztelaniaz palomitas, baina euskaraz krispetak esaten da. Eta nahi duzu? Espainoleta bat naizela esaten aiaiz palomitak esateagatik. Hori zuk esan duzu, Lady Mari. Nik ohar linguistiko bat besterik ez dizut egin. Izein zen, eskolako listilua. Abaitu diarlotes, hobei dugu krispeta batzu janez lasai ikusi. Voulez-vous le popcorn? Ekarri, eta iso. Apol sagardotegia, sagardoa eta alkohol gehiago. Apol sagardotegia, trikitisa eta gehiago. Apol sagardotegia. Orain, astelehenetik ostiralera, gozatu gure gosari eta pintxo gozoak. Eta asteburuetan, etorri parrandara DJ sagarrasekin. Apol sagardotegia, gozatu euskal giroa, baina ambienteakin. Euskaldunaka, palestinarrak, kurduk, irlandarrak, katalanak, kolombiarrak, maputxik, bretoiak, saharauik, kubatarrak, galleguk, Satos brigadeta. Hamaika harri borroka bat. Mundua askatzeko, Euskal Herria askatu. Gure herria, askatasun euskia. Maritxu, nora zoaz, edarganantori? Iturrira, Bartolo. Nahi badezu etorri? Iturrian zer dago? Ardo txotxuria. Baina Maritxu, benetan, nora zoaz? Mendira alde egin behar dut, Bartolo. Baina Maritxu, herriak ez zaitu maite nik baino gehiago? Bai, Bartolo, baina alde egin behar dut. Maritxu, beti egongo nahi zu ezai.
Aze mutil puska, Nori gustatzen zaio? Zuri, ini? Zuei ere bai, ezta? Edo lesbizarete, edo bi. Ze pisu hontan ja ez dakiz zer pentsatu. Ene bada, gure mutilie trastornau jaku, baina zu nun egon sartuta konbentun? Konbentun ez, baina ia. Aizue, komunera noa, importa ez badizue. Ze pinue botatzera, matxoman. Ode gozet? Beitu ini. Etzin ematen, baina gehi hauek beti izan ditek gusto ona olakoetarako. Eta pute guzti hauek? Neskek zenbat krematxo ukendu makillaje eta, ene? Aizue, zuen komunak butik bat ematen du. Ez ibilik uskuseatzen, Me kauen dios. Lasai, nire hormona femenino batzuk irten dira lozorrotik. Eta pixkat kuskuseatzeko gogoa emat dit. Ba, ateai komunetik, txolin lerdo ostioi. Ensaiatzera joan beharko dugu, ala? Beitu, gaur behintzat esaz behan du jungo? Ne kolonia botaldek, ostie. Kolonia? Ba, kaltzarbetan bota diat. Nire hormona maskulino heterosexualek ez ditek balio pote hauek bereizteko. Bueno, hasiko gara Amandarekin. Ongi. Ez, mundu ederrenean. Ongi. Ez, eriotzaz maite minduta. Aizak, erabaki zirtala zart, zoratuko gaituketa? Barkatu goiz, badakin denok zazkanagu hormona femeninoak eta maskulinoak, eta nire hormona femeninoak izango ziren hoiek. Barkatu Harri, badakik, deno dauzkagu hormona maskulinoak eta femeninoak, eta hoiek nire hormona maskulinoak izango ziren. Aizue, saiatzen ari naizuek hobetu ulertzen, ezagutzen ditudan lehen gizaki aurrerakoi moderno arraroak zarete. Bestela lasai, gu saiatuko gaituk, ire malean jartzen. Hori, beitu, nire hormona maskulinok. Ui, maritxu puzker bat, barkatu, ze lotza, ze kiratza, ze berue. Baldakik karakolak hermafroditak... Barraskiloak, barkatu. Bale, barraskiloak, nahi badek, barraskiloak. Baldakik barraskiloak hermafroditia diela. Bai, zehose entzun diat. Horrek esan nahi dik, sexu harremanetan batzutan eme bezala jokatze dutela, eta beste batzutan arbezala. Bai. Nola izangoek, gaur ni emakume sentitzen nauk eta iarra, edo emakume bezala ikuste haut eta ni orduen arra sentitu? Bitxiaek ez da? Harrigarria! Finin, gaitasuna bintzat badike barrazkiluek sexualki erakargarri izateko guztiek elgarrekin. Bai. Hoi ugalketai eta bizioei begira, abantaila, motel? Darwinismolako ere abantailak besteik, ez? Harrigarria! Ta guk zeatikan ez oteio jokatzen barrazkiluei bezala. Etzakiat ba. Ze marraskilo eta ze karakol. Izapito, geldi hor, segurtasun distantziarik ez pasazka milimetro bat ere, Lazai motel, aharra jotzen hain joan, iez aiz nire tipue. Adarra jotzen? Mekau aizotz, baina izer nahi duk. Nik gauean amesgaiztoak edukitzeak, impotentzia arazoak edukitzea, bizi osorako trauma emozionalak. Bego! Goiz! Ene bada, zer dekogu ba, Harri? Zuek bai ederrak, guapak, politak, potxokak, jainkosak, titi handiak, iporte ederrak, zu bai gizona bakterius, bizar handi horrekin. Sekula ez da jakiten, Harri. Ai! Hau irudia nire disko horrerako. Delete. Hau nire ameska historik txarrenetan agertuko zaidak. Alt kontrol supra ezabatu. Reset. Bakterius, ostia. Sekula ez da jakiten, Harri. Sekula ez da jakiten, Harri. Zegingo diat gizon heterosexual erabatekoa izateko. Porro bat erre? Ez.
hori hippiena duk. Eta hippie lore jale hoiek auskalo. Gintonik bat edan? Ez, izen horrekin auskalo. Zerbait euskaldunagoa behar diat. Bai horixe, kafe kompletoa bakterius. Benetako gizonek bezala, gehi batek ez likek hori hartuko. Kafe kompletua? Hoi zer da, hemen inork ez du hori inoiz eskatu. Ne, banioenik taberna hau ere kutsatuta zegoela. Kafe hutsa purua eta kopa, normalian patxarra, baina nik patxarana hartuko jak. Haupa izu, zurik bai? Fuego, no? Que quiere fuego? Eskerrik asko. Hau bai betiko Euskal Herria, osaba sabin gustora egongo da zerutik begira. Gora Euskadi, bizi bedi, gora Sabino Aranagori. Euskadi, euskaldunentzat, Espainia nahi da benentzat. Euskadi, euskaldunentzat, Espainia nahi da benentzat. Kolega, hehe. Eskerrik asko.